Iepa, guapas, ondo? No, lanian gaude eta lanian. Bai, gainera, bea, bazkalda horretik beste liek edo batin behar dio. Mira, bentsa dago, tipo bat bere mobilarekin eta hor jolasten. Iepa, gaixo? Haupa, hi. Ze, aspertuta la? Eguzki hartzen pizkat edo. Bai, eta mobilari hor, ze, whatsappa edo, ze? Whatsappa, bai. Bai, norekin naizia hor. Bueno, anaiarekin. Bueno, bota naia da, hauska nore izango tonen baian. Bueno, aspertuta bazaude, Bai. nirekin ondo pasatzeko aukera duzu. Oso ondo. Ondo pasatzeko eta diru irabazteko, bidena bat. Bai? Bai. Ordon, ondo? Bai. Venga, bos baiet eta ziztu bezian bazkaldo horretik. Noiz izena? Iñaki, Iñaki, nungo zea? Bermiotarra. Bermiotarra? Bai. Itxo! Itxo! Zaitza, Bermiotik onat. Parrandan edo? Ez, lanean ari naiz ja lasarten ja duela 8 urte, ja Gipuzkoarra. Ba, ordon ja erdik iputxi. Erdik iputxa. Erdik iputxi. Venga, haz gaitezen. Denbora. Zein herrialdek jo zuen erasua Pearl Harbor 1941ean? Herrialde bat, bota. Zeintzuk, alemanak edo... Japon. Japoniarrak, bai, Japon. Japon. Ba, zuzen, oso ondo, 20 euro, oso ondo. Ega, jak. Eskerrik asko. Ordon, Bermiotarra, 8 urte Gipuzkoan, Bai. batuaz, Bai. ondo, ezta? Batuaz ondo. Ze hor Bermeon eta Ondarrun eta dago zuten Bai. zuen euskera... Ezberdina da. Guretzat ezberdina, eta Bai, bueno, bai. eta batzuta ez dut ulertzen. Bai. Orda, ez pauzu ulertzen, zu galdetu eta jazta. Denbora, zein da Miguel Rafael Martos Sánchez abeslariaren izen artistikoa? Miguel Rafael Martos Sánchez. Miguel Rafael. La, es un escándalo. Miguel Rafael Marcos Márquezen izena abeslari bat da. Ez? Ez? Bai. Mikel Márquez. Mitxato. Mikel Márquez. Mikel, Mikel Márquez. Ez? es. Esto es un escándalo. Es un escándalo. Da Rafael. Rafael denbora. Jarri, a ber, txoin, transformazioa. Hau da Iñaki, eta buelta eman da, buelta osoa. Oain Rafael, orain. Escándalo, un escándalo. Venga, zuzen, Rafael, oso ondo. Joder, tío, qué desastre. Desastre. Hori, jarri Bai. hortzen. Venga, bertze bai euro, berrogeia patrika eta ez da intzaila. Minutu bat agortuta, Bai. eta bainik beste lau. Lehian aritzeko. Denbora, nortzuk izan ziren Gau bat operan filmeko anaia protagonistak. Gau bat operan, una noche en la ópera. Anaiak, a ber, anai protagonistak, nortzuk? Koen anaiak ez. Ziurtu be, galdetu bega bixi galdetu. Nola da titulua? Da, Gau bat operan, una noche en la ópera. Gau bat operan. Nortzuk dira Gau bat operan, filma bat da. Protagonistak dira bi anaiak. Manos más, eskerrik asko. A ver, Julián, hermano, los Mars anaiak. Mars anaiak, denbora! Bat eta 44. Bueno, Mars anaiak. Los hermanos Mars anaiak. Ez? Oiek zaldea humoristak edo. Bai, seguro. Itzien humoristak oiek edo, futbolariak edo. Ez. Ez? Izan duzen, Gau bat operan protagonistak? Bai. Mars anaiak? Bai. Seguro? Seguro. Ba, bai, zuzen oso ondo. Bueno, aizea patiki. Vale. Daka, bertze bai euro. Asko. Zeinen azkar hartzen duzu, ne? Bai. Bueno, 60 €, bat eta 44. Bai. Bega, mentxe hemen jende gaztia eta laguntzeko igual. Oso ondo. Orduan botako izute galdera, dira Venga, batean. Bega, denbora, zein guda amaitu zen Bergarako besarkadarekin? Zein guda amaitu zen Bergarako besarkadarekin? Zein guda amaitu zen Bergarako barka? Besarkadarekin, el abrazo de Besarkadarekin. Bergara, esaten dena. Guda bat, amaiera. Barka, Bergarako besarkadarekin zein guda amaitu zen. Carlista, Bai. guerra carlista. Vale. Julián, guda karlista. Guda karlistak, Bai. denbora. 25. Eta... Guda karlista. Bai. Edo lehen karlistada izan daiteke? Bueno, bai. Izan daiteke, ezta? Izan daiteke. Ala ez. Bai. Seguro? Seguro. Ba, bai, zuzen oso ondo, bertze bai euro. Oso ondo. Bueno. Txalotzen alda, nire ez txalotu. Oso ondo. Jaka. Zertatik iten duzu lantzuk? Nik funtzionarioa naiz. Funtzionaria zea? Bai. Ordo. Bea, beste galdera bat. Denbora, nork diseinatu zuen Loiuko aireportua? Loiuko aireportua, nork diseinatu zuen?
Barka. Abizenarekin nahikoa, Loiuko aireportua nork diseinatu zuen. El aeropuerto de Loiu. Calatrava. Zubiak eta eraiki ditu, eta... Calatrava! Calatrava, denbora. 2:52. Baina Calatrava nahiak, hoi zien humorista. Sí, nahiak ez, arkitektoa. Santiago Calatrava. Santiago Calatrava. Loioko aeroportua. Hori da. Seguro. Seguru. Zalantzarik gabe. Zalantzarik gabe. Ba, ondo, zuzen, bertze bai euro. Oso ondo. Bai. Santiago Calatrava, bai, hola xen. Eskerrik asko. Bueno, ba, jarraitu behar dugu pelikulekin. Bota. Gustoko dituzu, eta Bai, pelikulak bai, eta horrela. bai. Venga, denbora. Zein animalia da Sebastian Sirenatxoa filmean? Sebastian Sirenatxo filmean. Sirena bat. Ez? Zein animalia da Sebastian Sirenatxo filmean? Hostia, Barka, Sebastian Sirenatxo filmean ze animalia da. Sebastian Sirenatxoa. Kangrejoa ez da? Kangrejoa? Bai? Hori da protagonista? Da, la sirenita, baina hori da kangrejoa da, Sebastian. Vale, eskerrik asko. ez, Patricia, ez. Kangrejoa! Kangrejo! Bai! Seguro, eta euskaraz nola da kangrejo? Karramarrua, Bermeotarraz. Denbora! Bermeotarraz Karramarrue! eta lexakan ere karramarro. Vale, Karramarro. Ordon, zure ustez Sebastian Bai, Karramarro bat da. karramarro bada Sirenatxoa filmean. Hori da. Uste duzu, ala esan duzute? Hala esan didate. Bai. Bai. Ba, on gerran dizute! Zuzen, oso ondo, karramarro bat. Eskerrik Ja, asko. kabortxo. A ver, hemen nun daukazu enziklopedia nor zudia, ba? Badira, neska bai kuadrilla bat. hartan, bai. Kuadrilla, ondo, Ondo. Eskerrik asko. Bueno, 3:59. Minutu bat falta. Vale. Eta ja, 100 euro do? Bai, gutxi gora bera, bai. Gutxi gora bera, Kriston, ja, 120. 120 euro? Bai, joder. Lanien baino gehiago, Hori da. Oen, lanean hemen baino lan gutxi benguzu igual. Bueno, jarraitu behar dugu. A ber, denbora. Zein probintziatan jaiotzen da Tajo ibaia? Zein probintziatan jaiotzen da Tajo ibaia? Venga, al Tajo. Venga, al Tajo. Barka, Tajo Ibaia, el río Tajo, zein probintziatan hasten da. Ez? Bai? Tajo Ibaia, zein probintziatan Tajo Ibaia hasten da, ez? Da, Miño Duro Tajo, Guadiana, Guadalquivir. Venga, Iñaki, azkar. Ez? Azkar. Tajo Ibaia non hasten da, Tajo Ibaia. Venga, mau segundo, este que es Iñaki, azkar. Ez? Venga, muitu, bixi. Ez? Iñaki, venga, demora, agortzen ari dela, bota bat, zein. Barka, Los amantes de... Tajo Ibaia, Los amantes de... ze probintziatan hasten da, ez? Los amantes de... El Tajo. Pues bota. Sorian. Bai? Tonta ella y tonto él. Eskerrik asko. A ver. Sorian! Bai, denbora. Sorian. Bueno, ahí se quiere el pixko bat ikin, Bai? Gaina itentzu, pasada de frenada. Bueno, Iñaki, bai, Tajo Ibaia uste duzu Sorian, Uste dut? jaiotzen dela edo. Hori Bai. esan dute. Está bueno, Bai. bar. Eta nik izaten badizut, los amantes de tonta ella, tonto él. Teruelen, igual. Teruelen, Ker, eta Soria, baizik eta Teruel. Oh. Venga, 20 euro. Bai. Eta horretaz gain ja, 5 minutu eta 12 segundo. Beraz ja denbora agortuta. Ordun, ikus ezagun, zenbat diru lortu zuen baina arte, ustot, 100 euro? Bai. Bat, bi, iru, lau, bost. Bueno, txalo oro bat, 100 euro lortu ditu momentuz. 100 euro, no bat ere gaizki. Baina, ratxan zaude, Bueno, ez pentsa. 100 euro ez dago bat ere gaizki. Ez, ondo daude. Ordon, nahi baldin muzu 200 irabazi, hau da, bikoitza, proba bati aurrin bezo. Bai. Gainditzen baduzu, 200 euro. Mhm. Baina ez bazo gainditzen, dena galduko duzu ere. Bueno. Ordon, bikoitza, ala ezerrez. Igual Zuk nahiko, erabaki. eunekin nahiko, ja. Bai? Bai. Bueno, 200ekin asuz ere gehiago itiko aukera izango Bueno, duzu baina da pájaro en mano edo 100 volando edo Bai. nada hori, Bai. Nahiko. Nahiko, Ordon? Bai. Ordon, 100 eurekin jako forme? Bai. Venga, txalo, bro bat, 100 euro, Iñaki, tori. Eta, bueno, Eskerrik asko. ondo pasa duzu. Bai. Bueno, ba, hementxe, Bermeotarra, Lesakarra, Zarautzen gaude, eta haintxe bertan, Iruñaruntz goaz. Zer ez, pixka, nek etorriko zeado. Aupa, Iruña! Presta izaitez! Aio, guapas!